Bueno, ba, kaixo guztioi. Eh? E, orain, eh, Mariak esaten zuen moduan e, eh, mai inguru bat izango gu, eta izango ditugu hiru luzuzko solaski, eh? Batetik, e, Beatriz, barkatu, barritu, barritu. Beatriz, Ugart... Sartas... eh, Beatriz Ugarte, Beatriz eh, Ugarte, e, berritxegunen nagusiko bizikidetza eta eskidetza, e, eh... oza, berritxegunen nagusiko bizikidetza eta eskidetza e, eh, alorreko arduraduna, ustot? Baitak. Ez barkatu, ez ziten nehi tokatzen eta hemen ah. gaudi pizkat improvizatzen. Bueno, bat, eh, ekipo bat dago. Ekipo eh, bat Eta gaur, bueno, eh, oin eh, sola zen gibiltzala, goberatzen ari ginen, gu eh, honetan hasi ginen, eskietza arlo honetan eh, ba, ikasten pizka bat eta eh, ba, gure proposamena mena pizka eta horre armateko asiereko ba, eh, momentu horietan, eh, ba, oni buruz ekiz, eh, sekiten pertsonei ba, eh, horrelako eh bueno, galdetu genien honetan zer, nola dago kontua eta nola gu bezalako erakunde batek ze nolako lana aurre eraman dezake eta bea izan zen gurekin hasierako parte horretan parte hartu zuen pertsona bat. Orrun horregaitik ba ber. Pasatu dia arteak, bai pasatu dia. Baina bueno, gure eskerroan e, eman egin dizun horregaitik eta bueno, honen parte parte bat ere zurea da. E, bestetik, badaukagu hemen e, gurekin Amelia Barkin, Mondragon Unibertsitateko e, irakaslea. Gurekin ere e, urte askotan ere jardun, jardun izan dena, e, eskide txarlo guzti hauetan. Bera e, berdintasunean, baina baita e, kultura artikotasun gaian ere e, bueno, aditua da. hiruak dira e, eskide txarloan, adituak, baina baita oso adituak ere. Orduan, ba, bueno, Eh, horregatik eh, sortan dut. Eta Amelia komentatzen zidan, lehen eh, komentatuten eh, liburu hau emakundena, eh, eta euskera eta seksismo buruzko eh, eh, liburu hori berak idatzia dela, oza, que, bueno, hemen badukau... Baina, bueno, gero horri buruz itzen godi Eta, gero, bukatzeko badukau gurekin, eh, Maialen Olabe, Euskadiko Gazterearen Kontseiluko presidentea, eta gu, bueno, eh gurekin ere asko lan egin izan du, batezbe ezbe azkenengo urte hauetan, e, arlo ez formalean eta horregetik guretzat eh placer handia da e, bera gurekin izatea. Eta bueno, besterik gabe emango diete hitza, eurek badaukate hor eh itzen gut batean eta gero esango dugu e, galderentzako edo pizkat solasan ibilteko aukera bat, Bale? Ba, bea, zure esko. Boste, treste horrekin mandarioz, ola? Eh? Bai. Zaki, igual momento batean, erabaki behar dut maskarillakin edo betaurreko egin Gerrini, que... <laughs> gerrini, <laughs> <laughs> Asi, sobre la marcha joko naiz aldatzen. Bueno, hogei minutu dakot, hogei eh, amabia arte haber moldatzen naizen, ere akat zaundietaniko bat asko ditut, baina bat da denpora ez negurtzen. Baina, bueno, zaiatuko nahiz dena del zelan materiala hor geratuko zatzue, ba, denbora ez baldin badako dana aurkezteko ba, e, eraman godu zue. E, e gehien interesatzen zaidana da material bera baino, e, material horrekin lusatu nahi dizuet, e, gako, dizkizuet gakoak, klabe batzuk, e, nundik nora bideratzeko eskidetza lana. Bueno, eskidetza planean, lehen e, ma e Marianek aipatu ditu, <coughs> e, horre erantzkinetan dakotzue, sortzi, bueno, hemen klikatu ezkeo, esgara ez gara sartuko denporagatik, eh? seguramente, bueno, asko igualia ezagutuko duzue. E, agertzen dia e, sortzi zutabe, eta egia da, e, sortzi zutabe horiek eman digu aukera eskidetzaren ikuspegia zabaltzeko, zenbatzutan, batzutan, e, daukagu e, murrizteko eskiditzaren e, ikuspegia. E, oinat, oi, oinat, inbarkatu, misale labena. Gazte izen. <laughs> oinat, erra naiz eta tera saiz, nahi bari. E, Gazte izen egin zen e, udaletxean olako diagnozi bat, eta e, eskidetza aurretalen eskuntzak gaztetxetan bat nola zegoen, eta e, hor e, I, I, bueno, mm, ondorio asko aterazien, baina bietariko bazan jarraitzen dugula olako ikuspegi nahiko motza edo mugatua eskidetzana. okay. Mm -hmm. ez? Ba, estereotipoak eta estereotipoak ere e, oso zentratuta e, estereotipo klasikoetan, e, eta oso importantea da, baina eskidetza hori baino askoz gehiago dia. Eta horregatik e, iruditu zitzaigun interesgarria bizibilizatzea eskidretzaren zabal zabalera hori eta e, horretan oinarrituta daude zutabeak. E, bueno, hor dituzue materialak ni hortan ez naiz hartuko, sere, bueno, hor dakotzu, baina baiz e, aztertuko dut ze logikakin eginda dausen eta interesatzen zaiguna da abiatzea eskidetsa zutabe material hauetatik zen gelarako materialak edo irakasleen artean egiteko batzuk irakaslei susenduta dauz Baina interesatzen zaigu batez ere zenolako ikuspegi ematen diguten e, zutabeek bestelako e, eskola lanetan, ez, es, aplikatzeko. E, gustatzen zaita e, astea, e beste batzutan entzun didazuena, seguro joia, esan gustu, jo, ja, empieza con lo mismo, bien. Bai, eske que e, gustatzen zaite esaldi hau, Rosario Ortebarrenaz, zeren oso labur eta ondo, eta ez dago desperdizioik, e, mm, zera, definitzen duen elkarbizitza eskolan. Ez? Eskuntza eragileen arteko harreman sarea da, non komunikazio prozesuak, sentimenduak, balioak, jarrerak, rolak, estatua eta boterea ezartzen diren. E, ikusten duzuen, e, e, iz gehienak daude, rosas, rosas, more, do, beste kolore batean jarrita, Zeren oso importantea da elkar bizitzari ikuspegi more hori e, jartzea, ez? E, feminismoak e, utzi dizkigun, edo digun, e, digun, betaurreko hoiek begira da hori. Bueno, orduan, jungo naiz, e, lotuko dut, zutabe e, bakoitza, eta hola horatuko dugu zeintzu dien zutabeak, esaldi horretan agertzen dien konzeptuekin eta hemen ustot ui bueno jandot aurkez eh, bidaliko dizote ezker despeimatzen jandot diapositiva ontsia konturatu naiz laburtzearen, laburtzearren eh, jandot bueno eh, diapositiva horretan eh, agertzen da hemen eh, Zutabe bakoitzaren azalpenian erabiltzen ditudan eh, kodeak edo logika. Ez? Alde batetik, eh, importanta da eskidetza lantzeko de, dikotomietatik arutzau jotzea. Osea, dikotomiak gainditzea. Dikotomiak, eh, dikotomiak arlo askotan, ez da bakarri maskulintu femenino, egia da, gero gure gizartean, saia, eh, eh, e, bereizketarekin lotuta egiten duguna da e, olako ka, kalifikazioa femeninoa da maskulinoa eta egoki egoki e, guizonoi e, e, edo emakumei, baina badauz bezalako dikotomiak batzuk oso interiorio ditugunak da oso e, lotuta daudela botere harremanekin. Ez? Orduan, dikotomia horiek gainditzearena. Hori izango da klabe bat ikusiko duguna guztiak. e, guztiak. Beste klabe bat izango da, eh, eskidetza lantzeko eh, klabe tariko bada alduntze prozesuak eraikitzea ikastetxean. Alduntze prozesuak esaten dugunean, da ez jutea zuzenian kompromisora, ekintzara, Belen Marian Moreno kaipatu du, ez, ekintza behar dugu, noski behar dugula. Baina ekintza bat egiteko, importanta da, e, bermatzea, urraz batzuk, e, lantzen ari direla. Ez? Batez ere, e, frakaso ez izateko, edo frustrazioa, edo ez erretzeko prozesua. Hortan, e, prozesu horretan, eta hori materialetan, gelakarako materialetan ikusiko duzue, er, horrela daudela diseinatuta, zen azken finean dia, gelarako materialak, e, klabe honetan diseinatuta. E, bot, e, alduntze prozesoak bermatzeko, bale, gelan. Alduntze prozeso horretan, bermatu behar ditugu, alde batetik, giro emozional egokia dagoela. Ez, orduan, ardatzo oso importantea da eskuntza emozionala. Ematen du, que han descubierta da la polvora, con eskuntza emozionala, zenolako garantzia ematen di dioten, e, pandemia dela ta, eta bienvenida sea, ez? Baina aspalditi gabi genden hori esaten. Orduan, bueno, nik uste olatu hau aprobetsatu beharko dugula. Orduan, e, giro emozionala, e, materialitan ikusiko duzue ikono haue daudela, zen ikono bakoitzak e, adirazten du zenolako jarduera mota da. E, agertzen da nauntza, dia, afirmea, ziurtatu inbiar dugu formatu, formazioa dagoela zerbait eginteko ja, e, jantzita egon behar dugu. Jakitea. Al izatea da beste klabe bat, prozesuarena, trebetasunak, e, trebat, trebatzea horretan, eta ek, ekitea edo ekintza, kompromisoa. Bai? Orduan, Prozeso hori da alduntzen, alduntzen lagunduko diguna, edo lagunduko diegu, bueno, diegu ikaslei eta geure burua ere alduntzen. Eta, komono, azkenian e, autoebaluazioa. E, gu zentratzen dugu, garantzia handia ematen diogu autoebaluazioari, zen nik pertsona bakoitza, bultzatu behar dugu hori, pertsona bakoitza izatea bere itinerario, bere ibilbide, bizitza, et, bizitzako ibilbidea eta akademikoaren protagonista. Bai? Bueno, orduan, e, eta beste klabe bat, e, diapositiba guztietan ikusiko duzuena, e, kontutan izan behar dugula, e, jarrera eren osaketa. zen jarrera aldaketa bultzatu behar dugu, ez? eta jarrera aldaketa horretan, kontuan izan behar dugu, osagai diferentea dauzela. Alde bat dago pentsamendua, dago sentimenduak eta emozioak, eta dago ekintza edo joka bera. Normalean, nahiko ondo moldatzen gea jokaren inguruan. Eta, bueno, pentsamenduekin be, ba, bueno, politikamente korrektua dena badaki guzein dan. Baina emozioen munduan ez gara ondo moldatzen. Ez? Orduan, eta oso importantea da. Orduan, e, prozeso guztietan, alduntze prozeso hori goiazenian, eraikitzen, kontutan izan behar dugu, bermatuin behar dugula, mugime, mugitzen ari garela, sinismenak, pentsamenduak, mugitzen ari garela emozioak. Eta bultzatzen ari garela kompromiso bat. Ez, jokabidea beste modu batekoa izateko. Bai? Eta gero hori ibaluazioan izlatu behar da. E, ordan, ikusten dozu zutabeetatik nola, bagoiaz, e, klabe hoietan oinarrituta, hainbat aldaketa proposatzen ikastetxetan. Hasiko, vale? bueno, klabea teorikoak izan da, jame fastidia faltada e, diapositiba bat, baina, bueno, bidaliko dizu. Eta, hasiko naiz, e, zutabe, zutabe, uu, uh, amar minutu jandut, ja, bueno. E, Pentsamendo kritikoa sesismoaren aurrian. Ah, beste klabe bat, astu zait. E, birziklapena. E, gure jardunean ikustot birziklapen konzeptua, aparte de alternatibo, e, eraikitzailea da. Eraikitzailea da, eta eta errealista, errealista. Nik gustot lehen marianekera ere aipatu du kontestua. Oso importantea da e, onartzea e, aurrian inguruan daukaguna. Hori da daukaguna. Horrekin kontatu in berdugu. Incluso German hori kontra egiten badigu be eta ez badu ez erraportatzen kontra egite hori kudeatzeko erabiliko ditugun aukera ematen digu e, garatzeko bestelako trebetasunak. Eh, orduan zentzu horretan E, ezin duguna da egit e, ahaztu e, german hori dagoela. Bai? Beste gauza bada ez ustea eragina izaten gure prozesuan. Ez? Baina e, jakin badakigu hor dagoela. Orduan, hasiko e, aziko naiz, pentsamendu kritiko sexismo e, aurrean. Bueno, zer da birziklatu behar duguna? Balore femenino, zinismen hori, ez? Badaudela balore femeninoak eta balaudea e, balore maskulinoak, ez? Aproposagoa direla, egokiagoa direla, balore batzuk mutilengan eta beste batzu neskengan. gan. E, oso barneratuta daukagu hori, eta kurrikulun nahizkutuan ateratzen zei, bueno, lehen marianek e, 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 adibide pilia jarra ditu, eta... E, Rosario Ortegak ematen duen konzeptu da da baloreak. E, nik uzdo berreskuratu inbehar dugu prestigioa entxarra daukan eskuntza, ikastetxeko eskuntza proiektu hoiek. Azken finean, eskuntza proiektua dia ikastetxearen e, aurkezpenerako aurkezpena. E, e, ez? Orduan, publikan behintzat nik uste dut ez dakigula gure, gure produktua saltzen edo behar genun bezala. Ordan horbe diguztot ikastetxeko ikastetxean e, eh, alduntze ikastetxeak ere alduntze horretan sartu berdia ikastetxe bezala, ez? E, ikastetxe hizkuntza proiektua e, zertan lagunduko digu birziklatzen e, balore femeninoak e, maskulino hoiek hortik e, aurrera alfateko, eta izango dira hartuko ditugu referentzia moguan parekidetasuna, askatasuna eta elkartasuna. Ez? Nundik atera ditugu balore hau, azken finean, e, e, Euskal Herriko emakumen e, eskubideen gutunetik. Ez, ez dugu e, alperrik ibili hori e, dana lan zen, hor konsenso e, nahiko handia dago, eta ni guztot erabili behar dugula. Orduan, e, azken finean hausetako prozesu hau, ekalduntze prozesu hau, Ba, kasu honetan, pentsamendu kritikoak lagunduko digu pertsona eta talde kritikoak garatzen. Bale? Eta hori izan behar da gure identitatearen ezaugarri bat. Zerretik ematen diogu garrantzia identitatearen garapenari? E, azken finean, identitatearen garapenak emango digu e, boterea, boterea zentzu honean, ez, ahalduntze zentzu horretan. Ordan identitatearen garapena izan beharko luke kurrikulunen ardatza. Kasu hontan ikusten duzue, pentsamendu kritikoaren eh, lanketa lagunduko digu pertsona eta talde kritikoak. Eta ikusiko dugu ikastetxeak kritikoa dala bere hizkuntza proiektua hortik baldin badoia. Bueno, hau da adibide bat gero evaluazioan kontutan izan behar dugula bai pentsamendua, sentimentua eta eh, ekitea. Adibidez, Kasu hontan, ez? Hau edia adibideak, beste dikabe. zeuek ikusteko logika. Ikeste, ikastetxe eskuntza proiektua, bale, oinarrituta dago, parekidetasunean, askatasunean, elkartasunean, eta gainditu ditugu sinisme hori balore femenino eta maskulinoen arteko leia hori. Ez? hortik aurrera goiaz. Orduan, hemen, landuko e, genuke lehenengo giro ona egotia, horregatik atzetik dagoen zintoniaren ikon hori koloretakoak. E, eta giro ona batzutan bo, e, provokatu in behar da. Provokatu, landu, e, bultzatu. E, ez da igual bere sortzen. Eh? Zordoan, e, hor kontutan izan barroko genuke, gero e, alduntze prozes horretan, jakitearena bat. Zenolako eskola nahi dugun ezagutzea. Badakigu gure klaustrokidek zenolako eskola nahi da ben? e, ireki ditugu parte hartzeko bideak hori jakiteko. Batzutan, nahikoa da bi detaietxo, bera iekuler dezatela, e, eta, bueno, esaten duten ean klaustroa, esan dezaket ere, zen hemen egon gozarete batzuk ja, e, o, bienak, aulan haulan e, gelan zaudetela. E, bi detaiekin jakiteko ze zen nolako gela nahi duten, zen nolako eskola nahi dugun, ja parte sentitzeko oso importantea da alduntze prozes horretan eh, pertenentzia sentimento hori. Ez, pertenentzia sentimento hori lanzen badugu, gero aurrezten dugu eh, konfliktua sortzen direnean hor sortu daitezken trabak, eh, traba, zai ezten ditugu pilea. Konfliktua beti ongo dia, baina eraldatzeko modua diferente izango da. Adostasunean oinarritutako proiektua eskidetza diseinatzea, ikastetzeko jardunen jardunek eskuntza proiektuarekin bat egiten duter jardunetan aritzea. Ez ikusten dozuet. E, baloratu behar dugu dimentzio guztiak. Ezagutzarena, alizateara eta egitea. Eta normalean, gure gizartean eraginez eta bizigaren kulturaren eraginez goiaz, neurtzea ea egindan eda ez da egin. Baina jarri ditugu hori egiteko baliabideak. Hori be baloratu behar da. Vale? Bestela enpoderatu beharrean aldundu beharrean e, ahuldu itengea frustrazio izugarria. Ale? Eta gero e, beti kontutan izan pentsamendu sentimentua eta egite adibidez, ikastetxeko parteide sentitzean neurtuko dugu, ea ekarpenak egin ditugun, ea defendatzen ditugu ikasetxeko baloreak, e, ideiak eta baloreak modu egokean adirazi dia, bueno, eta ea, oin hartuko dira la lakarrilla, zeren geratzen zaizkit, zazpi zutabe, eta e, ja ikusi ja logika, azpimarratukot izendatuko dut, zutabe bakoitzean, zer da, zer zu dia gainditu behar ditugun dikotomiak, Bale? Eizkuntzaren eta irudiaren erabilera exexista eta irudia. Da beste zutabe bat, eta horren inguruan materialak dituzue hor. Ezkidetza gune eh, horretan. Lehenengo diapositiban agertzen zen elbide horretan. Bueno, hemen gaindituen inber dugu, e, e, beti, bueno, hitz egiten da ez, estilo maskulino eta femeninoa, komunikazio estilo femeninoa, malrukinea. <coughs> eta bat da bestia baina hobiagoa, ez, segun zetarako. Zeren, hitz e, egiteko moduak e, finalidade badauka, Ez, oran, segun zer nahi dugun, behar bada behar dugu estilo resolutiboago eta horri deitzen diogu maskulinoaga, baina e, momentu konpartitzeko gauza badia, nola sentitzen garen, eta da, normalian horri deitzen diogula gehiago femeninoa, baina segun zer lortu nahi dugun, zein momentuan, igual hori da behar duguna. Ez, orduan, e, apurtu behar dugu bi, zera, dikotomia horiek. Horrek lagunduko digu, e, birziklapen horretan lagunduko digu, baketu zerbait birziklatu nahi dosunean, hartzen duzu materiala eta ez etuz, bueno, hau honekin egin nahi dut, ez dakiz er, ez dakiz hori egiteko behar dut beste osagai batzuk, bai? Bueno, osagai joie dia, Errealitate guztiak izendatzea irudikatzea. Eta hortarako e, ikastetxean zaindu beharko niko ondo bi komunikazio bideak nolakoa dia bileretan, tresnaks nolakoa dira, bigarren eskuntzako ikastetxetan, e, ikasle batzu ja konsejo eskolarrea ez diafaten, pues, porque ez aten dutzu ez. Eh? Zertarako jungo gara, zi, azken, e, gai zerrendaren azkenean jartzen dute beti gure gaiak, gure zea. Ez eh? orduan, holako gauzak eh, sortu eh, behar e, behar dira. o, o, o biletan, beti kaso egiten badiote, hitz egiten duen gizonari gizona izateagatik, Pues, azkenean, ba, Eta hemen lortuko dugu ze identitate mota, ba, protagonismoak duten pertsonak eta taldea. Protagonismoa da ezinbesteko osagaia alduntzeko. Eh? Orduan, ezin dugu... Bueno, Emakumen jakinduria eta ekarpenak da beste zutabe bat, eta hemen e, gainditu behar dugun dikotomia autoritatea eta boteren artekoa e, eskertiarren munduan eta feminismoan banaiko nahiko demonizatua egonda boterearena, normal. Ez? Baina nioztu berrezkuratu behar dugu, azken finean, e, porque hon ja bagabitz, es, empoderamiento, alduntze prozesuak, beste zentzu batean. Ez, orduan, e, autoritate eta poderea ez daude kontra jarriak. Ez, onartzen zaitu be, be, zu behar duzu, eta honen inguruan italiarrek, emakume asko idatzi dabe, e, behar duzu, baina autoritateak ematen dutzue besteok. honetan ikasleek emango digute autoritatea. Hortarako autoritatea zertan oinarritzen da, ta, ez Eta, e, eta efektibitatea tartea dago. Eta boterea. Eta boterea, bueno, bon, eta berriro, esatenari ga, e, ari gara, hau e, duduntze prozesua garatu behar diguna. Ezinbestekoa da gure bizitzaren jabe izateko. Ez? Eta hortarako ze tresna daukagu ikastetxitan. Zuse, bueno, ze ingrediet ematen godiogu, ba, osagai, pertsona hororen jakinduria. Deno daukate zerbait aportatzeko dano, naiz eta bi urtetako ume batek. Eta hori aurrezkuntzakoek oso ondo dakizu. Eh? Hortarako daukago ne, ikastetxetan tresna oso e, eh, politia e, eh, zuzendaritza partekatuak. Marcela Lagardek ez, ezaten duena lidergo entrainableak, de, habla de hori, no? lidergoz entrañables, eta nik usto pista pizta naiko ematen duela. Lortuko dugu liderrak. Gatazken eraldaketa. Di minutu. Olako zezak. Baina, bueno, bukatu patza da zezak. Gatazken eraldaketa da beste eraldaketa baketxua da beste beste zutabe bat. Bai? Kasu hontan hartu dut e, jarrera konzeptua zeren eta hemen gainditu behar dugun dikotomia dia bete beharrak eta beharrak. No, normalean e, araudia egiten dugunean zentratzen gara O, os, ondo moldatzen gea bete beharrekin. Zein justizia nahiko barnegatuta daukagu. Baina justizia ez baldin bada doia zaintzaren eskutik, justizia nahiko makala izango da. Ez orban, e, beharra eta beharrak ez, ez dugu iulertu behar kontrajarria bezala. Ez biak beharrezkoa dia. hor e, daukagun tresna oso politia ikastetzen da araudiak. Araudiak oinarrituta egotia ez bakarri bete beharretan, baiz eta beharretan be. Horregatik ikastetxe bateko araudia eta eta aldamenekoa behar bada diferentea izan daiteke edo gela gelen artekoa. Oinarria printzipio batzuk egongo dira eta horta dako daukagu hezkuntza proiektua. Ez er, baina gero hori kudeatzeko modua diferentea. Zen azken finean diferentea gara. Autonomia eta independentzia ekonomikoa, autonomia pertsonala eta independentzia ekonomikoa hor apurtu behar dugun dikotomia irabazi eta galtzearena da. Eta hor aipatu du ere Marianek zerbait horren inguruan. E, behar bada hor jazarpen kasokin ikusten dugu, ez? behar bada ba, eh, erazotzaileak prestigio badaukate ukate olako indarkeria erabiltzeko, eh, gela maian itzen egiten ari naiz, eta behar bada pentsu, daukate Beste modu batean jokatzen badute galdu ingo dutela zerbait, bai, galduko dute igual horretan oinarritutako prestigio bat. Baina irabaziko dute bestelako gauza batzuk. Orduan, apurtu behar dugu ere e, dikotomia hori. E, eta horretarako laguntuko digu zaintzaren etika. Gune ziurrak e, ikasetxetan izateko. Espazioak, espazioen kudeak eta da beste sutabe bat. Kasu hontan, apurtu behar dugun dikotomia da ni gu hori, edo naizena garena, dikotomia hori. E, batzu, pentsatzen dute ikastetxea beria dela, e, hor daudelako, eta marrurtetan. Ez, den denona da, komunidadekua da. Ez? Orduan, e, eta gainera, e, taldearen esker lortuko dugu egin dezakeguna. Eh? Orduan, ni eta gu horren gainetik jarri behar gara. Proiektu komunikatarioen bila. Eh, Ia ba, no, ya, eh? E, berdintasunean oinarritutako sexu eskuntza, hor, ze dikotomia interesatzen zaigu apurtzea? Plazerra eta kompromisoen arteko dikotomia. ematen du zerbait, plazerra ematen badu da, edo plazerra lortu nahi badut, bale todo. Ez? ez, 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 Kompromiso dako zu lehenengo zeure buruarekin. Bai? Eta e, hori kompartitua badago, kompromisoa daukazu, zagoen, ez zauden pertsona hoiekin. E, orduan, eta hortarako importantea da e, e, lankidetzako metodologiak, zeren e, horrera eramaten ingaitu. Eta azkena, emakumen kontrako indarkeriaren prebentzioa, eta sortzen danean aurre, aurreikiko estrategiak, eta hemen e, emango digun e, e, osagai e, oso importantea da lantzeko gau, zutabe hau, dia emozion eskuntza. Emozion eskuntza izatea tutoritza planaren ardatza, eta areago are, are, are jungo nintzake, tutoritza plana bera Ni zotor etorriko zen benetako eraldaketa, tutoritza plana izatea kurrikulunaren ardatza. Eta hor ikusiko genuke, zenba gauza daukagu komunean, filo emate madot, edo mate edo bezelako zea. Ez? Batuko izango da eskuntza, oi tutoritza plana. Bueno, hemen daukatzu laburpena, esan daakoarena. Eta bukatzeko bos, bos klabe, ja, Marianek batzuk ja, batu ditu, eta da, edozen proiektu aurrera eramateko, bueno, hor, ikusiko, ikusi duzu zutabe bakoizakin, ze nolako tresnak dituen e, ikastetxeak geletatik kanpo, zene materiala geletan lantzeko adia, baina geletatik kanpo ze nolako e, tresna ditugu, Eta hau izango zanez, aliatua dif, e, identifikatzea, ja ipatu du Marianek, ez nahi luzatuko horretan, e, esperientziak partekatzea oso importantea da. Zorodi, konzeptua feminismoak ematen diguna, edo landu duena, e, ez da, ez da, porque sí, porque queda bonito. Eh? Ez, zareak e, gindarra ematen digulako. Ez, el partekatzea miseria eta, eta baita ere lorpenak. Ez. Informazioa, Eta formazioa, informazioa eta formazioa, komunikazioa e, lantzea, organizazioa edo oraina, oraina esaten dutenian, ean, lehen komentatu dutena, birziklapen konzeptu horrekin da onartzea, hau da, dauko gure realitatea eta hemendik abiatuko gara. Eta bukaer eta azkenean nola ez, eta horren adibide oso ona izan dugu horretik, da emozioen garapena eta umorea beti erdu, erdiguneak. I, con esto un bizcocho, la <laughs> leche. <laughs> ba, <laughs> eskerrik asko sentitzen dut, baina eskerrik asko bea. Ez gauz asko dia esateko ta demora. Eta demora tarte txikia. Bueno, mintza klabeak akor daude eta gero ja zuek aki zuen nola landu hori. Vale. Eh, ba, orain hitza eh, Ameliari emango diogu. A ber, aldatuko dia. Bukizkutu dago, orain bai, edartu. Bueno, huerdi honde noi, eta begira oda nik daukadan enkargua e, albonetik. E, azaltzea, eskidetza prozesuak e, nola garatu diren ikastetxe batzuetan. E, zera, ez inguruan jarriko zaituztet. Mm, zuek badakizue, alboan ibili e, ibilide lasken urteotan, hainbat ikastetxetan, prozeso e, eskidetzaileak e, garatzen laguntzen, ez? E, de, bueno, ba, izan da, e, ak akompainatu dituzte prozesu horiek, hainbat ikastetxetan. Bimila e, hogeian, e, zera, zera pentsatu genuen, arditzagun ikastetxe batzuk, eta ikus dezagun, e, hango eragileek nola baloratzen dituzten, ze e, analizi egiten duten, ze ikasi dezakegun haien e, pro, prozesuetatik. Eta orduan, ba, sortzi ikastetxe aukeratu genituen eta gazte programa sozioedukatibo bat. Eta haiek esan dakoa, kontatuko dizuet gaur, labur, dandana ezin izango dut, baina gako batzuk behintzat bai. Eta, mm, hemen esan, esaten dudan bezala, garko batzuk, e, gogoetak, ondorioak, nolakoak izan ziren ikastetxe, nolakoak ziren ikastetxe hoiek, ba, askotarikoak, e, e, publikoak, kontzertatuak, kontzertatuen artean ikastola, bet, e, kristau eskolak, e, handiak, txikiak, azteizen, bilbon, herrietan, e, etapa guztiak ez talde eragileak ere oso ezberdinak ez e, askotarikoak eta e, batzuk zeramatzaten bi urte beste batzuk ja ziklo hiru urteko zikloa beteta zeukaten. E, ikastetxe erakunde bakoitzean bi edo hiru elkarrizketa egin genituen, e, talde eragile edo talde motorreanz e, zeuden... E, pertsonekin, ez? Batzutan bi, batzutan hiru eta gero eztabaida talde bat. Eta gaur goizean e, ikusi dut elkarrizketatutako elkarrizketa batzuk bazaudetela hemen. Aber, orain esango du dana ezaguna egiten zaizuen, ez? Agian hemen aurkituko dituzue zuen esaldiak edo zuen gogoetak. Izan ere, e, kontatuko dizue dana da nahiko koherentea, Marian e, Morenok azaldu duenarekin eta beak ere, ez, behogartek ere azaldu duenarekin. Eh, ikusiko duzue, e, ba, bueno, ba, antzeko lakoak agertzen direla, ezta. Eta, bueno, hemen eskerronak, eskerronak eman behar ditugu, <laughs> ba, parte, arte bueno, parte hartu duten, e, pertsonei eta e, bueno, elkarrizketa egiteko presta gertu direnei oso garrai latzean, ez? pandemia gorrian gainera. Ez? Eta ibili e, gara horretan, begira, prozesuak bideratu zituzten Amaia Alberdi Ruiz Alegriak eta Marta Lezontolak emendik da Eta ikerketan, ba, ba, Amaia, miren barangoan jartzak eta irurok ba, momentu desberdinetan. Hmm? Bueno, base kontatuko nizueke, begira, e, gako bat, talde eragilea e, edo motorra. E, ikusi dugu modu e, askotariko, bueno, ezberdinetan sortzen dela talde eragile hori, egon behar da talde bat iratzen duena prozesutik, ezta? Martzan jartzen duena. E, ikastetxaren arabera, badira bi, txikia bada, zazpi, handia bada. E, batzutan, e, voluntarioak, batzutan, e, zuzendaritzak jarriak, ez? ez berak esan du zeintzuk, izan behar diren. E, hemen, baloratzen dena da adibidez, egonkortasun, oinarezko egonkortasuna egotea. E, alegia, esaldatzea ba, urtero ba, talde horren konposizioa ez? eta batzutan eskola publikoan batzutan ikusten da ez dela beti erresa, ba, e, mugikortasuna dela eta ez da? Batzutan, baloratzen da aldaketak eh, positiboak direla, eh, eta jende berria sartzen da, gogo -go berriekin, korapillo batzuk askatzen dira, baina eh, onerezko egonkortasuna errantzitsua da. Zezaten dute pertsona hauek denboraren inguruan, ba, zuek imaginatu dezakezuena, oso garrantzitsua dela denbora, ja, alde zaurretik jarritako denbora bat izatea, eta ez izatea erabat voluntarioa alden E, momentuan, ez? Orduan, liberazio bat izatea, ordu bat batzuk maiztasun batekin denbora asignatua, ez? hori e, ez dagoenean, eta denek aldi berean posible bada, ez? Eta batzutan honetarako eta ez e, tarea askorako, askotarako eta hien artean hau egotea. Orduan, ba, hau da, ikasi duguna, ze garrantzitsua den, hau, ez da? Gizonen parte hartzeari buruz ere e, e, agertu dira datuak eta ba, adibidez ba, sortzi ikastetxe horien artean ba, ai, e, pues, bi, e, bitan e, koordinatzaileak gizona zen eta gizon batzuk agertzen dira beste talde batzuetan. Orduan ba, ez da e, ohikoena baina hori ere agertzen da. Baloratzen da e, positibotzat, e, ikusten da positibotzat, da, txuzendaritzak den parte hartzea e, horrela lotura gehiago handiago dago, baina e, batzutan trabada. da. Ze batzutan daudenak oso lanpetuta daude eta koordinazioa ez bilera jartzea ez da erreza. Parte, partaiden jarrera ze garrantzitsua giro ona egotea, ez atsegina, ez egotea talde horretan eta ze garrantzitsua den e, zera koordinatzailearen E, lana alde zaurretik prestatzea, gauza batzuk bideratzea, ez? E, denbora txiki hori, biltzeko denbora txiki horri etekina ateratzeko, ez? eta formazioa, ez? Ba, talde eragilean bakoitzak lortu e, ba, bakoitza ateratzen etortzen da bere formazioarekin eta garrantzitsua da formatzen jarraitzea. Nik zera eh, aipu batzuk ekarri ditut, baina ez naiz zauzartzen jartzen. Ze bestela, eh, pena, pena da, eh? Zemen daude zuen hitzak eta da, nire ustez politena, baina orduan ez naz, eh, ebiliko, igual, begira, ni jarriko dut hogei segundos, eta benga askar askar irakurri, lehenengoa, ez? lehenengoa, eta pasako naiz ze, eh? ba, <laughs> urrengora pena, pena da, eh? baina ezin, ezin dugu eh, zera. Eta bueno, talde eragilearen zilegitasuna eta eraginkortasuna, ze garrantzitsua den, eh, sentitzea talde horrek eh, zilegitasuna daukala ikastetzean. haiek eh, esaten dutena entzuna dela eta jarraitua ba nola baita, ezta? Eh, horretarako esaten dute, komenida pertsone, barruan dauden pertsonek, implikazio izatea, ez? e, alde zaurretik feminismoarekin lotura izatea, gaiarekin atxikimendua, esan dudana, ez? Eh? parte hartzeak horrek ematen dio taldeari sekulako e, zilegitasuna. E, irakas lefinkoak dezignatzea eta ez aldakorrak, denbora parte, e, partekatu bat azignatzea, esan dudana, e, zuzendaritzak errasten duenean sozializazio prozesua alegia, babileretan denok elkartzen garenean dago denbora bat gauzak azaltzeko, planteatzeko, ba, e, sozializazio, sozializazio prozesu hori aberazgarria denean, ba, taldeak irabazten du zilegitasuna, ez? eta eraginkorra da dena. Ez? Alegia, e, taldeak sentitu behar du, zuzendaritza alboan daukala, Eta hori modu publikoan agertu behar da. Ez, bestela taldea sentitu daiteke bakardadean tiratzen, ez, zuzendaritza agertu behar da. Hori da, zuek esan duzuena, ez, prozesuan egon zaretenok. Eta zera, hemen agertzen dena, hoi ez, eta ez badaukazu eaztirik hau irakurtzako, irakurri bakarrik beltzes dagoena, Eta ta, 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 lau itzgako horrez, Bueno, begira, erresistentziak zaitasunak or izan da gaur goizeko gaia. E, eta guka aurkitu duguna nahiko koherentea da. Hor dago maila eta ez attendit ez, ba begira, e, ze zaitasun ze resistentzia ba batzuk e, sistemarekin lotuta aizue e, denok esaten dugu Jose, ez, ez denbora gutxi daukagu. Horren beste gauza eta hau da beste bat, ez Hori da sistemikoa, ez? Eta gero beste gai bat agertzen dena da transmisio falta. Taldea Ta e, alda, aldakorra denean eta sartu di, e, dira kide batzuk sartu dira beste batzuk. Hai, e, batzutan jubilazioak, ez egonkortasun falta plantillan. Hor dago zailtasun bat batez ere bezazdu sistema publikoan, hori aipatzen da. Eta gero klaro, jarrerak eta jokabideak batzuk e, zuek esaten duzu, aizue, e, irakasle batzuk laustroan e, badakite mugitzen adierazpen politikoki zuzen horretan, badakite esaten komeni dena. Baina ez dute zer egiten, ez? Badakite esaten hor eroso daude. E, oso gutxi dira, hausartzen direnak modu gordinean, E, azaltzen e, berdintasunaren kontra, ez? edo geneo perspektibaren kontra gutxi dira modu gordinean ausartzen direnak, baina beste gauza batzu gertatzen dira eta pasibitatea da ba oso presente dagoen bat ez du ez da kontragertzen, baina ez du ez ere egiten, hori da Marian egoizean goizean esaten zuena. Eta gero, ba, beste batzuk. Bueno, hoiek tontokeriak dira, Batez ere hizkuntza ez sexistarekin lotuta, eh? Hori tontokeriak dira patioa, hori ez da behar, exagerazio bat da, ez? Bata, ez? Beste, beste bat, agian ezagun egin gozai inposaketa da ikasleentzat proposatzen duzuena, patioen eraldaketa, hori inpozaketa da, hori doa e, ikasleen e, askatasunaren kontra. Eta hor, ba, horri ematen zaio garrantzia eta ez errekurtsoen banaketa ekitatiboari, ez? Ordan bueno, hori e, eta gero ba, ikasleak politizatzen ari sarete, ez? Balioak martxan jartzen direnean batzu kontsideratzen dute hori dela ikasleak politizatzea. Bueno, politizatzea ze polita den, ezta? da? Zer da politika, az, azken finean, ez poliz edo komunitatearen, e, zera ez, gestio kudeak eta ona, ez? Bueno, Eta gero, irakasle batzuk ez dira usartzen, aipatzen eh? dira e, eh, ingurune eh, batzuk, eh, batzuk oso maskulin daudenak, eta buf, ba hor, eh, emakumeak daude presente, eta haien lekuan, lekua bertan ere kudeatu behar dut, ez dira usartzen. Ez, zailak diren ingurune batzuk, bat oso maskulin izatuta dauden horiek bigarren ezkuntzan. Ez? Zenbat dira asko gutxi denok esaten duzu? Bueno, ez dira asko, dira pertsona solteak talde bat batzuk generoa denetik dago, baina esan bezala, tal, e, badaude ingurune oso maskulinizatuak, izatuak non erresistentzia ba, batzuk nahiko e, gogor agertzen diren. adina edo zein adiñarekin e, agertzen dira ez, dira, ez da bakarri pertsona nagusien e, kontu bat. E? Eta, bueno, hemen ez du, uf, ezatea, uf, ketxo no? eh, bueno, edo, es que estamos sobrecargados por todos los lados, hau da falta zitzaiguna, ez? Eh? Bueno, ba, resistentzia horiek, ez? Bueno, mm, bueno, arrazoiak agertu dira ja da, batzutan kontzientzia falta, badago jarrera naif bat, inozoa, e, bueno, pues, formazio falta ez dute zer ikusten, ez? ez dute zer ikusten. Eta da, in inosentzia inozentzia moduko bat, ez da, berdintasunaren ilusioa, ez? nahiko egin, naiko egiten daia ikastetzean, egiten digu gauza asko, ez? Beste bat, ni irakaslea naiz, ikasi behar dut nik, nik irakasten dut, ikasi behar dut nik bada, ez? Nik hori guztian menperatzen dut. E, edo horrek ez dauka erlaziorik nire lanarekin, ez? Batzuk nik uste dut ikusi ditugu leia. Ja. E, irakasleen eraginaren garrantziaz ez jabetzea ze eragin handia izan dezaketen izan dezake zuen irakasleok ez da, beldurra feminismoaren aurrean privilegioak galtzearen aurrean, Bak, batzutan bakar da hor dago ausart bat, baina sentitzen da bakarrik ez du e, apoiorik sentitzen. Bueno. Eta e, bueno, erresistentziak batzuk azerratzen zarete, beste batzuk, ez bueno, elkarrizketa, <coughs> baina ez beti. Ez beti, ze gauza batzuia ja gainditu behar dire, ezin dugu urteak, ezin dugu urdea pasatu beti gai berberen bueltan, ez? Orduan, ez du, arretan eurtua ematea, eta aurrera jarraitzea, ez gaitezen gelditu, ba, oztopo diren, oien ganez, guazen aurrera go, ez? E, eta nabari, man, batzuk nabaritu behar dute gutxiengo direla, haien jarrerak ge, e, ba, ba, dira minoritarioak, orduan, bueno, ba, entzuten da, baina, baina horraino, ez? Komplizitateak agertu dira, desberdinkeriaren evidentzia jasotzea batzuk egin duzu autodiagnostikoa eta esan duzu egun, hemen, hemen evidentzia batzuk daude, honen aurrean ezin du, ezin da esan hemen ez dela ezer gertatzen, ez? Komunikazio hobetzea, planifikazioa, ez ikasturtearen hasieran hasieratik ja esatea ikasturtean zehar zer egingo dugun elkarrizketak, erabakiakea posible den partekatuak izatea, lorpen txikiak ospatzea, ez egotea beti pendiente ze falta zaigun gauza batzuk egiten ditugu, eta hori ospatuko dugu, sistematizatzea, ez, orain ondo atera dena ea ja sistematizatu dezakegun, ez, etorkizunari begira, formazioa ere aipatzen da, eta klabe moduan, Eta kanpoko akompainamendua alegia bakazu honetan alboan aipatzen ari naiz, eta e, e, zera erakunde bat etortzea laguntzera nolabait e, erraztera, errastera, hori oso ondo baloratzen da. Ne? Oso ondo baloratzen da pertsona horiek etortzen den teknikari horrek aportatzen dituelako ba, jakintzak, adibideak, e, beste praktika batzuen ezagutza, laguntzen du epeak jartzen, E, eta bueno, batez ere estilo bat, estilo, bueno, pues laguntzaile hori daukanean, ezta da, ez horren beste ba baizik eta laguntzailea, ez. Eta lehen esan bezala, zuzendaritzarekin aliantza, ez? Hori da modu ederra erresistentziei erantzuteko. Bueno, hemen dauzkagu, ba beste beste aipu batzuk, begiratuta ta ta ta. ta. Eta, eta, ba noa ez. Menezatu, ba, behiran, batzuk azten dira, baina karo, moztu egin behar da, ez? Ja zenbait debatek ja ez daukateto, kirik. hogei Oge, urteko debateak berriro bueltaka, ba, guazen aurrera, ez? Guazen zentratzera aurrera joan nahi duten oien Bueno, e, e, bigarren ezkuntzako e, e, zera ikastetxe batean daukazue talde feminista. Eta konsideratzen duzue, Talde hori eh, dela oso lagungarria, ze batzutan irakasleen gandik, ez talde eragilearen gandik eh, gaizki hartzen dena, ezin da gaizki hartu eh, talde, eh, ikasleen talde feministatik baldin badator. Ez? Eta orduan hori da eh, pues, eragile potentea ikastetxeetan. Bueno, nik jokoan bueno, formazioa. Formazioa ze zaila den, ez? Denok esaten zuen, bai, e, behar dugu irakasle guztientzat, nolako izan behar da formazioa. Batzuk esaten duzu ba, gu ez gara usartzen derrigorrezko txat, e, derrigorrezkoa jartzen, ze horrek sortzen ditu erresistentziak, ez? Orduan jartzen dugu borontaztezkoa, beste batzuk esaten duzu, bai, hemen derrigorrezkoa eta ordutegiaren barruan ze batzuk bestela elirateke etorriko, baina jaso ondoren esaten ditu, ua, ze interesgarria. Ez? Ez nekien ez eronetaz, nire kabuz ez nintzateke etorriko, baina etorri nahi, eta ikusi dut baietz. Interesgarria dela. Esaten duzu ebuf, e egokia izatea ez da erreza batzutan ekarri dugu formazioa eta ez du funtzionatu. Ez da, ez du, ez, ez da ondo lotu e gure premiekin, ez da beti Ez da beti azmatzen. Hm? Eta gero begira bat, e, hemen agertzen da kontzeptu bat ulertzen dugu formazioa dela e, kanpoko aditu bat ekartzea ikastetxera eta entzutea berak esaten duena baina formazioa ere bada ba gure artean ez irakasle on artean e, aztertzea gai bat aztertzea erabaki batzuk hartzea ez gogo eta egitea, hori ez alda formazioa. Izan behar da beti kanpotik datorren aditu bat. Ez? Igual hemen planteatzen da, eh, ireki behar dugula gure ikuspegia, ez? honen inguruan. E, familiak agertzen dira zailtasun moduan, ez? nola formatu familiak? E, formazioak prestatzen ditugu eta gero familiak ez dira etortzen. Ez? E, hemen dago aip, zailtasun bat, ez? nola e, ustartu egiten ari garen lana familien, e, familien jarduerarekin. Ez? Bueno, zer esango nuke, ni ba, ba, naiz, e, erloja, ordeon, bueno, A, bueno ba, eta hemen, bueno, pues, al, alboanekin lan egin duzuenez, ez, pues, bueno, pues, e, zera, formazio hori eta haien akompainamendua ba, oso, oso interesgarria. Presio neurtua, hemen dago akartz bat, ez, e, e, claro, ez da bakarri gaudela, hor dago e, presio txiki bat neurtua, baina interesgarria, ez? Bale, e, nik zer esango nintzut? Bueno, zuek ere detektatzen duzue eh? e, arlo batzuk lantzea, lantzea ez dela zaila edo ez dela horren zaila eta beste batzuk bai. Eta orduan, egun batzuk ospatzea, hortik zatoste denok. Ez gutxi gora bera, leku guztietan ospatu dira e, data bat bi hiru. Eta orduan, bueno, prozedura hori badaukagu, ez Eta jarraitzen dugu hori egiten, igual orain ganora gehiagoz, hizkuntzaren izkuntzaren erabilira ez seksista lan du duzue, espazioak ere bai, ez leku guztietan, jolastokiak, batzutan parte bat, ikusten da prozesu luzeak direla, ez dela e, ikasturte batean konpontzen den kontu bat, estrategia desberdinen bidez eh, ari zarete patioen gaiakudeatzen. eta zer da zailagoa, denok esaten duzu aizue, eh, hau arlo kurrikularretan e, eh, sartu behar da, sistematizatu behar dugu. Baina, esaten dugu, baina zaila da, oraindik urrun ikusten dugu, ez? Eta, bueno, eta gero klaro, badago hemen aipatzen dena eta beti gure eskuetan ez dagoena. Eta da, ikusten da, ba, gure, e, zera, e, irakasle taldeetan zenbat esoreka dauden. Hore eskuntzak bakarrik emakumeak, lan, e, zera, lehen eskuntzak, lehen eskuntzak, eskuntzak napur bat denetik, baina batzutan arloen arabera ere desberdintasunak nabaritzen dira. Eta gero, ba, bigarren eskuntzan, arloen arabera ere badaudela, ba... Daudela, ba desberdintasun e, ugari, ez? E, begira, aldaketak irautea, eta badakizu ze, hemen batzuk esaten duzu, eba ez dakinik, aldaketa hauek e, finkatuta dauden, batzuk esaten duzu, bai, nik uste du baietz. ba, e, bagoaz ba, aurrera, eta bueno, orain sartu gara bigarren zikloan, ez dakizek, eta batzuk esaten duzu, eba nik ez, nik ez dakit, e, zuzendaritza aldatuko balitz, e, zuzendaritzan sartuko balira pertsona berriak honekin sensibilitate gutxiago daukatenak, ba, baliteke gure prozesu hau, mm, bueno, ba, prozesu honekin darra galtzea. Orduan, ikusten dugu gure prozesuak ez direla horren sendoak ez, eta horrazpian egon behar direla baldintza batzuk, eta zuzendaritza da beti itz gako bat, ezta? Bueno, nik ja, e, ikusten dut, behar dudala, purka-purka, eta e, begira, e, esango dut, badakizue zeintzuke, bueno, sozializazioa, komunikazioa erronka handia da. Leko leku guztietan entzun dugu, e, jo, egin dugu zerbait, baina hobeto e, egin behar dugu, gehiago egin behar dugu, gehiago partekatu behar dugu, irakasleen taldean, familiekin eta ikasleekin ze batzutan, ikasleak, ikasleak ez dakite prozesu horretan zaudetela, ez? Jakin beharko lukete, zeo zer, ez? Eta familiek, eta, bueno, ba, orduan, e, komunikazioa, kolaborazioa, hobeto landu behar da. Urazoak implikatzeko zeiltasuna, aipatu dut da, Sexu eta agertzen da ere erronka moduan. Eta, bueno, le, ikastetze guztietan, ekartzen duzue, e, pertsona bat, teknikari bat kanpotik, e, gai hau lantzeko, Eta esaten zaten zego no aro ez, ez, da lantzen edo baina garrantzitsua da, eh? baina lehen hezkuntzan ekartzen dugu eta hor iritzi desberdinak daude batzuk esaten duzue, ba, ondo iruditzen zaigu ze ikasleek konfidantza gehiago zitz egiten dute zezagun ezagun batekin. Eta beste batzuk esaten duzu, buf, hori guk ikasi beharko genuke eta guk egin beharko genuke lehen ezkuntzan. Hau, e, ari naiz komentatzen, debaterako nahi baduzue, ez? Eta de beha, de, de behatzen, garren ezkuntzan denok esaten zu, ez ez ez, hobe, baldin badatoz kanpotik. <laughs> Ikasleek, konfidantza gehiagoz, Itz egiten dute ba, haien tutorea edo irakaslea ez den pertsona batekin, ez da? Orduan, debaterako usten dut hemen, ez da? E, hat, badaude elementu desberdinak. Eta e, anistazun afektibo sexuala ere ikusten duzu erronka moduan. Ez da, garrantzitsua da, guretzat, baina oraindik ez diogu heldu mm, behar bezala gure ustez. Eh? Orduan hori ere badago. Eta bukatzeko ja, begira, lau gauzatzo, e, e, zuek ikusteko, Koloreak zeintzuk emozio sortu eh, dizkien e, eh, pertsonei prozesu hau eh, honek ez da. Eta begira itzakoak, <coughs> satisfazion, arro, ilusioa, alaitasuna, positibo, aserrea, esperantza, arrotasuna, rabia, esperantza baikorra nago, indarra, gogoa, posa, oso posik, amorrua eta postasuna. Eh, ikusten duzue, e, eh, talde eragileetan dauden pertsonengan ze, zen ze sentimendu denek esaten dute prozesu honek eraldatu dituela beraiek ere bai. Eh? Eta asko ikasi dutela. E, eta ausartzen dira <coughs> animat, animatuta daude beste ikastetze batzuei aholkuak ematen. Eta zeintzuk dira aholku horiek, ba begira, izan pazienteak hau goizean ikusi eh, entzun dugu, eh? eh? horrekin geratu naiz, ba, hemen ere tener pazientzia. zaitasunez hartzea, eh? aldaketak apurka-apurka egitea batzuk esaten dute jo gure prozesua mantso doa, baina hobe da mantso ibiltzeak eta denok elkarrekin gutako batzuk osoarin joatea baino, eta batzuk bakarri joatea. Ez? Orduan hori ere baloratu duzue, hausartak izatea, eh, eta hau oso potentea e, eh, irakaslei gogoraraztea ez dela zure eraldaketa eskolarena dela. Orduan horri eh, garrantzitsua ematea zu izan zaitezke oso militantea oso aktivista baina da taldearen prozesua ez da zurea, ez? Eta bueno, hemen daude beste e, beste batzuk, ez? E, lasaitasunez hartzea gauzak, nik uste dut gauza batzuk, e, ikusten e, direla, ez? Gaur goizean entzun ditugunak eta bearen hitzetan ere bai. Eta bukatzen zaidan, Nik e, bakarrik esango dut, ba honen inguruan Honen e, inguruan testu batzuk idatzi ditugu, ba, ba, Amaia, Miren eta Irurok, eta adibidez e, hemen aurkitu ditzakezue azaldu dudan apur bat luzeago esan da, ez? azalduta testu honetan, e, eta e, zera e, zarean lortu dezakezuela, eta e, ikasi aldizkariaren azken bi aleetan dagoela artikulu hau, hemen gaude amaia miren eta irurok, eta e, e, zera, ez, e, urriko zenbakian ezkidetza prozesuak martxan bat, lakoak eta ikaskizunak, eta orain e, azaroan dago beste hau, ez, e, talde eragilaren eraketa eta funtzionamendua, eta hor aukera izango zue, posapur bat irakurtzeko. Eta nik uste dut, hau da, azketa hau dela. Vale. Ba, eskerrik asko, Amelia. Hor, e, oso txintxo ibiltz, ibiltza gaitik ere. Eh? Askorik esateko baldin badago ere. Eh? Eta beste guztioi gogoratzea, e, mentiren bitartez badokasuela aukerarik e, galderak bidaltzeko, eta galdera hoien artean, ba, piskate antolatuko ditugu, eta euri pasatuko dugu azkenengo momentu honetan, bale? Denbora askorik behar badaz da geltuko, baina zezer zer behar bada izango dugu. Eta besterik gabe, itxasuretzatak. Bale, Ba, bueno, e, eta ben, e, eskerrak ematea hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Bueno, e, entzutea baita bea eta melia plazer bat izan da, beraz. Ba, bueno, saiatuko naiz ni ere e, lerro berdinan edo, bueno, gure esparrutik ere jarraitzea. E, ni nator, e, Euskadiko Gazterian kontzeioa eskietza arloan izan dako ibilbedea e, azaltera edo zuekin kompartitzera. E, Konduan izan behar dugu Euskadiko Gaztearen helburu nagusia gazte eta administrazioen arteko zubilana egitea dela eta orduan hori e, oinarritzat hartuta lanarlo ezberdinen bitartez e, sustatzen ditugula ausnarketa eta e, lanketa ezberdinak. Horrazten e, da gure e, eskidetzarekiko e, ba, lehenengo interesak, hasi ginen 2008an gutxi gora bera berdintasun eta eskuntza lanarloak elkarrekin, ba bueno, horrengaineko lehenengo hausnarketak burutzen. E, Agun bain gainean jarri genuenean, e, ba bueno, hasi ginen planteatzen nondik hasi ez? Eta guretzako oso garrantzitsua zen, e, azteko jakiten, ba, zer dakigun gazteak eskidetzari buruz ez? Bestela, e, ez dugu nondik e, hasi. E, beraz hori, bueno, or, erantzun erantzuna emateko edo, bueno, galdera horreri erantzuna emateko, e, planteatu genuen, e, ba bueno, guk berez eskuntza arloa bi lan banatuta dugu, eskuntza formala eta ez formala. Ez? Eh? Eta lehenengo pausua izan zen eskuntza formaletik jorratzea momentu horretan ba, guretzako eh, ba, bueno, agian e, eh, errezago iruditu zitzaigun hortik eh, eh, astea. Hor sortu genuen berdinezi eh, txostena. Hau 2008 osoan zehar, eta 2008an aurkeztu genuen, baina 2008an zehar, e, metodologia, bueno, bi metodologia ezberdin erabili genituen alde batetik, e, estabai da, bi estabai da talde sortu genituen, eta bestetik e, galdetegi bat zabaldu genuen e, zuzen duta, bueno, iritzia jasotzea, ez? Eh? Hor berrogeta masei e, galderez osatu genuen, eta... E, bueno, gure helburu nagusia zen jasotzea gazten iritzia. E, galdetegi honen barroan, ba, bueno, adibidez zaiatu ginen ikusten, ea, Gaston artean eskidetzaren e, jakintza zein maia zen, e, identifikatzen genuen eskidetzak, horri e, ikusi dezakegu gehien erantzun zutenen gehien abaiesko eman zuela. Gero hemen, ba, bueno, jaso ditut e, bertan galdetegian jasotako, ba, bueno, zeinbait e, definizio eskidetzaren gaineko, zenbait definizio. Eta gero, txosten horretan ere oso izen izan zen guretzako, lau eta lauek jasotzea. E, ikastetzeko langileen papera zein dan, mate, erabiltzen ditugun e, materialen azterketa, espazioen analizia ere, eta eskuntzak dituen es, etapak ere kontuan izate. <coughs> Behin galdetegia eginda, gazteekin, e, gazten iritziak jasota, ba, bueno, eskaera eta proposamen ezberniak jaso genituen, alde batetik eta nik usuta aipatu dela espazio, bueno, zehar, e, formazio gehiagoren beharra dagoela, baita ere eskidetza esagutzera ematea, eta eskidetza e, esagutzera ematen esanten dugunean da eskidetza hitza bera gizarteratzea. E, komunitateko lanketa egitea, oda da, eskuntza formalean e, beste hainbat eragilekin lanean aritzen garenean, ba, baita ere e, eskidetza prozesu horren barne sartzea. Eskidetza gizarte politiketan garrantzia izatea, Kampo, espazio eta material didaktikoen asterketa eta birmoldaketa eta espazioan itzeko parte hartzea sustatzea. Hau izan zen eskuntza formalari dagokionez egindako hausnarketa bueno, eh, askar bat esan genezake, Baina guk batez ere e, eskuntza ez, ez formalean oinarritu gara. Kontuan izan da, kontzeioaren barruan e, hainbat e, hastialdiko elkarte parte hartzen dutela eta beraz guretzako asko zerrazago da, ezpaz, izan da espazio horretara heltzea eta hortik ere e, burutzea. Kontuan izan behar dugu ere, Euskadiko gazteen kontzeioak sustatzen duela berdintasuan na, zeharkako e, balore gisa eta bueno, hori e, eh, aldarrikatzen dugun einean eskuntza uste dugu eh, ezinbesteko e, eh, puntu batela. dela, ez? E, gainera, kontuan izan behar dugu ere, eskuntza gizartenen isla den neurrian, eh, ematen diren genero dikotomia eta genero arteko botere harremanak erroporosuitzen direla. Horregatik eh, oso garrantzitsua esan zen guretzako, asiak astialdira ditutako prozesua eh, martzan jartzea. Prozeso honetan ere, bi metodologia ezberdin eraman genituen. Alde batetik, e, Euskadiko Gazteen kontzeiuko hastialdi elkarte ezberdinekin e, ez taldeak sortu genituen. Hor parte hartu zutela Euskara Bentura, Itakasko Lapios, Gipuzkako Gaztetzoak, Eu Elkartea, E, arabako eskaut laikoak eta goian elkartea. Eta gero bizitetik aukera zabaldu genuen beste bine ere galdegetegi baten bitartez ba, gazte begiraleak haien e, iritziak e, Ez? Ba, bueno, batzuk parte hartu zutelako e, ez taldeetan, baina bueno, aukera interesgarri iruditzen zitza egun ere e, norbanakoen iritziak jasotzea. E, prozesu honetan, e, bueno, bi metodologia horiek e, jarraituta e, oin, bueno, emaitza ezberdinak atera genituen, ez? Alde batetik e, ateratako emaitzen artean ikusi genuen e, bai galdetegiaren bitartez eta baita lantaldeen bitartez modu ezberdinak zeudela eskidetza lantzeko. Ba, modu transversalean lantzen zituztela genero perspektiba e, E, data esanguratuak, esanguratuak aipatuz, ekimen ezberdinak antolatuz, bai hitzaldiak, ekintzak eta barrekoak eta bueno, ba, hor konturatu ginen E, denak era batera edo bestera lantzen zutela eskidetza, baina zegoela marko komun bat e, e, eskidetza lanterako orduan, ez? Eta, bueno, ba, ondorio horoko horretatik proposamen batzuk ere jaso genituen. Proposamen e, eh, haueko soñarrituta daude, ba, bueno, alde batetik planifikazio, planifikazio abia puntua, abia puntu gisa puntu, giza hartzea, eta hau esaten dugunan, esan nahi da, eh, lanketa diseinuan ere, eh, diseinuaren hasiera horri garrantzia ematea. E, feminismoari buruzko saio edo tailerrak eh, sustatzea, egun espezifikoen lanketa baita ere, E, taldearen ezaguarri edo beharrei lotutako e, lanketak sustatzea, lehentasunak e, zehaztea, referenteak sortu, e, alduntze eta taierrak aurrera eramatea, egiten diren ekitaldien e, arreta jartzea, adibidez, konzertu bat e, ba, e, jartzerak orduan, Ba, ikustea konzertu horiek parekatuak direla, irakurle klube, kluben emakume idazleak e, egotea ere, ba, bueno, horrelako gauzak kontuan izatea. E, Ebaluazioak ere prozesuan parte izatea, uste dugu, hasi eran, bueno, pa, prozesu bat azten den, denean, kontu edo garrantzitua dela guretzako ere, e, egiten dugun ebaluazioa ikusteko, ba, bueno, benetan e, zer nolako impactu edo e, eragina duen e, formakuntzak, bai, eskuntza formalean, eta noski eskuntza formalean ere identifikatu ditugu, eta e, gai guztiak anistasunetik lantzearen e, ikuspegia presente izatea. Zentzu horretan ere, eta kontuan izan da ondorio orokor batzuk edo proposamen orokor batzuk egin dituela, eta kontuan izan da, hasieran esan dudan helburu nagusia gazte administrazioan arteko zubilan e, horretan, ba, ardurak edo erronkak ere jarri genituen bai administrazioetara begira eta baita ere e, gazte edo aztialdi elkarteei begira. E, aztialdi italdi ba, bueno, lehen nahi formakuntza, ausunark espazioak sortzea, identitate berriak esagutzea ere, eski eta figura bat sortzea, hor, hori oso beharrezkoa ikusi genuen e, taldeen artean edo taldeentzako. entzako. taldearen baitako evaluazio sistema zehaztea, Espazioak bai hauen banaketa eta erabilera aztertzea eta baita ere material eta e, erabiltzen diren bitartekoak, ba bueno, e, aztertzea eta ikustea e, zer nolako material erabiltzen ditugun. Eta administrazioei begira e, egiten diegun eskaera edo proposamena da eskidetza plan bat sortu behar dela e, eskuntza esformalean, azken finean oso galduta ikusigu orokorrean bidea, ikusigulako ba, eskidetza lan dela, baina lehen esan bezala bakoitza bere kabuz eta askotan e, oinarri finko batzuk e, konpartitu gabe. E, partaidetza espazioak sortzea, ikusigulako ere ezkietzaari buruz hitz egiteko eta usnartzeko behar bat dagoela, material eta euskarriak sortzea, zagean eskuntza formalean gehiago garatu izan da, baina eskuntza esformalean, ba, baura lan handia dugu ere egiteko. E, praktika honak garatzeko gidak sortzea eta partekatzea ezinbesteko ikusi dugu, eta baita administraziotik eskidetza lantzeko astialdi taldei diru laguntzak eskaintzea. E, hau horrela, eta bueno, kontuan izan da txosten honetan jasotako hainbat datu ditugula oso garrantzitua iruditzu egun hau txosten bakarrean ez geratzea eta espazio konpartitu bat e, izatea. Horretarako main inguru bat sortu genuen bai e, alboanekin eta baita errotik kooperatibarekin batera. Bertan hartu genituen, ba, bueno, asiak astialdiaren barruan jasotako proposamen edo lanketa guztiak e, ikuspegi gehiago txertatuz, ez? Eta, bueno, horra asken finean, konpartitu genuen bai beste esparru e, batzuetan ere nola landu edo nola garatu e, edo inkluso gabezi konpartituak identifikatu genituen espazio horretan. Hor baita ere, e, erabaki gonoen Euskadiko gaztean zein ibilbide hartuko zuen e, honi begira, eta e, garrantzitu ari duditzen zuzita egun, behin hausnarketa bat eginda guk ere gure esku dauden e, aukerak eskaintza. Horregatik, ekitalde horretan e, aurkeztu genuen formakuntza ziklo bat eh, astialdi elkartei begira, haiek ere, ba, bueno, izan zezaten e, aukera bat, ba, prozesu honen parte izateko, ez, ez bakarrik hausnark proposamenetan, ba, izik eta gure ardurak eh, identifikatuz. Eta, bueno, horrekin batera eta e, udarara begira, e, oso interesgarri iruditu zita egun, ba, bueno, hor justu izan zen maiatza aldera, hor udalekoak sortzeko momentua zela, edo udalekoak e, e bai, eta horretan hasi e, direnean, eskaini genuen e, esku horri bat, eta bertan e, landu genituen, ba, bueno, edo eman genituen pista batzuk e, eskidetza lantzeko edo oinarrian ere izateko udaleko horiek. Hor, galdera esberdinak plantatu genituen, tal, e, taldeen barruan, hausnarketa hori egin zesaten taldeak ta e, protokoloa edo planik ba, e, ba taldeak ta e, eskidetzaz e, arduratuko den norbait e, identifikatuta zuten, bueno, hor galdera ezberdinak e, planteatu genituen, azken finean, barne hausnarketa hori e, egiteko eta, eta eskidetza aldeneinan oinarri gisa izan zezaten. Eta, bueno, azken finean, hau izan da guk orain arte izan dugun ibilbidea, oda, lehenengo hausnarketa bat burutu dugu, eta gero gure esku dauden em, dagoen prozesua ba, jarraitzen dugu, jarraitzen dugu lanean alboanekin ere, ba, bueno, tresna baten e, zorreran eda, eta horren aplikazioan. Eta, bueno, nire aletik besterik ez, ba, e, Espero dut, eh, ba, bueno, zuentzako ere beste aukera edo beste informazio bat izatea, eta, bueno, gero kalderarik egotekotan, ba, erantzuteko. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko, bai, alen. A ber, ba, hemen, bai, galdera eh, pare bat eh, baditut, baina dena dene hauek irakurri baino lehen, zehuek ere zeuen artean galderik baldin badeko zu, eh? eta mm. galdetu, lasai asko. Eh, Galetan dut hemen hau zuretat imaginatu dutela, maialen, zen nolako arre esan du aizialdiko taletan eskidetza, eskidetza gai hori fratzeakoan, nola lan egiten dute taletan? Bale, <coughs> <coughs> arrera oso ona egon dela, esken finean e, eskidetzaren beharra denak identifikatuta dugu, e, eta argi dugu beharrezkoa zela, baina e, ere hasieran ikusi genuen, denak lantzen genuela eskidetza, baina batzutan inkluso jakin gabe eskidetza lantzen ari garela, ez? Eta, E, orduan ikusten genuen oinarrian e, garrantzitsua dela oinarri bat sortzea eta horregatik formakuntza bat eskaintzea eta horiekin lanean jarraitzea eh nikuzut oso harrera oso harrera ona izan duela orokorrean. Nola lantzen duten, ba nikuzut hor puntu oso esberniak ikusi ditugula taldeen artean eta horregatik gure asmoa izanda e, laguntza bat eskaintzea ba oinarri berdin batean e, lan egiteko Zagitera antzen dira, ne? Oso, no? Eta hauek e, behar da e, bai, e, Bea eta Amelian entzat, e, nola ziurtatu aldugu emakumeen akarpenak kurrikulenean txartatzen diela? Eta, bueno, hemen ja argitaletzekin e, lan du beharreko zehazer alda. Emakumeen akarpenak kurrikulenean. Dura dugun, ba, ni berriro aplikatuko neben lehen ezan dako, oso, eh, imaginatu goiazela klaustrora edo lantaldera, eta zaten gale, eh, kurrikulunean gure bakoitza bere asignaturan edo sartu e, zartu behar ditu emakumen ekarpenak, jazta, e, garatu behar dugu lehen aipatutako prozesua. E, seguramente taldean egongo da baten bat, en fin, nahiko esteptikoa, ez zer hori landu in behar da, girotu in behar da sintonia. Eh, <coughs> sensibilizazioa e, formatu behar da. E, badakigu guk formatuta gaude, badakigu e, zer sartu daiteken, ze aportazioa egon dien, bai? Orduan lehenengo formatu in eta gero alduntz edo sea, trebatu sartzeko modu diferentetan. Ez, ez bakarrik emakumen aportazioak, Sí, baizik eta segun ze metodologia egiten dugun, zer da ebaluatzen duguna, hori da genero ikuspuntua sartzea e, be, edo emakumen historioki garatu ditugun ere trebesiak. Eh? Orduan ez da bakarrik e, zenbat zientifikoa, zenbat bate e, historiak gileak, zenbat ez da gizar, baizik eta beste egiteko modu batzu be, lehen aipatu ditudan dikotomia hoe gain dituz. Orduan, eh nik uste dut e, prozeso alduntze prozeso hori e, bultzatzen. Girotu formazioa estrategiak eskuratu e, e, eta gero poliki poliki egin. Baina alde zaurretik e, prozeso prozesori garatuta, edo aldi berean, bestela Ez dela, kriston frustrazioa esforzo pia da, norbera bere aldetik, ezinean, eta erre ikendia. Eta argitaletxeak, zer esango dizuet? Horiz <laughs> dago gure eskutan, nire eskutan esan nahi dut, baina nik uzot hor orre, egon behar, e, jakin barik, erantzungo dut. E, baina nik uzot egon beharko zirela baldintza gehiago. E, argitaletxekiko, zuden zinioak eta olakotan. Baina datu gehieri gabe, eh? baina da inpresinioak gehiago. Beste aloz lirateke hainbeste gongo daude moguan, pentsai jendonek. Hora entxe bat. E, a ber, niri gustatuko litzai dake, ba, uirakas leok izatea, e, eh, nola esango nuke, eguneratzen garen profesionalak, ezta? E, gai honen inguruan materialak sortzen ari dira etengabe. Da, ezin da esan ja, eskestak ite non aurkitu ba sartu interneten eta jarri e, ba, matematikak emakumeak eta eta orduan ba, zure arazoa izango da hortik e, zeo zer ba, aukeratzea zure irizpiden arabera eta ba, gauza asko daude. E, orduan, e, claro, ze polita izango litzateke norberak bere materian, e, bere materia eguneratu, ere, eguneratuko balu, beste e, arlo batzuetan egiten duen bezala, ze, claro, nik jabadauk adin bat, eta fakultatean ikasi nuenet, nuenarekin jazin naz mugitu. Juan behar naiz eguneratzen hainbat arlotan, ba honetan ere eguneratu gaitezen. Errezagoa da esateak egitea baino eh? baina material laude, daude hor. Eta orduan, ba, guazen e, ikasten jarraitzera. Eta gero, bai, bueno, ba, badakigunez, hau ez dela onela, askotan, ba, prozesuak bideratu behar dira. Eta, bueno, nik e, buruan daukat orain, e, bigarren eskuntzako ikastetxe bat, non, bazegoen asmoa, ba, azmoa, ba ek, bueno, horrelako zertxo bait, Excel bat e, irekitzeko eta bakoitzakor, azalduko zuen bere materian zer. E, eta esaten zuten, bueno, da modu bat sistematizatzeko, segero jendea joaten da, edo etortzen da ezagin hori, eta badirudi beti zerotik abiatze, abiatu behar garela. Ez, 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 hemen gauza batzuk badaude, eta hau joango, joango, gara finkatzen, ez? Ordan bueno, ba, erronka hor dago, baina ez da materialen falta, eh? Zeya materialak badauzkagu, <laughs> osea, bilatzea ez da zaila, hor, e, eh, dena da, ekarri, bai? Eta e, argitaletzeekin nik uste dut eitzen behar dugula, bai, e, kontua da, nork, baina, baina, baina bai, berritzegunetatik igual. <laughs> Edo zuzendaritzetatik, e, baina... Osa, e, ba, bilatu behar ditugun moduak. Ezkerrak hemen berritzeguneko gatzu dauden, baina berrituko da dute. E. <laughs> bai, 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 bai. <laughs> bueno. Ni, uste, hau hau melientzako ere. Eh? badela. Talde eragiletan, erreleboa emateko beharra dagoenean, nola egiten dugu martxan ipinitako prozesuak bertan bera ez geratzeko? Nik, eh... Nik dakidanez ez dago sistema bakar bat horretarako. Ni pentsatzen dut talde eragile bakoitzak eda euskala bere funtzionatzeko eh, moduak ez da. Orduan, ba, batzutan kide bat joaten da, eta beste, batzut, eta beste bat sartzen da, hemen zaudetenok esan dezakezu hori nola egiten den, batzutan zuzendaritzak esaten du, ba, etor dadin, ez dakin hor, beste batzuetan dago pertsona voluntario bat, animatzen dena zuzendaritzaren oniritzearekin, orduan ez dut uste prozesu bakar bat dagoenik, ez da? Ez da, prozesu on bat dagoenik, bak, e, ikastetxe bakoitzak dauka bere kultura, ez, bere funtzionatzeko modua. E, baina, bueno, nik aipatu bezala, ba, zilegitasuna izatea garrantzitsua eta egon, egon, kortasun minimo bat, ez da, et, e, horrekin erantzuten dudan. Eta gero ah. nik uste prozesu? Desagertzen da lideratu duen pertsona eta bertan bera geratzen da edo poliki-poliki erortzen da. E, nila, ez dakit, ezame harreben nekatutan hauela, baina ez neiz nekatuko inoiz, esaten importantea dela sistematizatzea, egiten dugun guztia sistematizatzean, ez eta e, pentsau gauza simplea dana e, erabili estrategiak sistematizatzeko, osak ikastetxearen kultura eta politikan parte izatea, Eta horrela ba bueno, hori bultzatu duenak alde egiten alde egiten badu geratzen da hor. Hortarako ere garrantzitsua da egiteko moduak. Personalismoak ustea alde batera e, gure ondonoan dagoen beti ego hori fiskat alboan al utzi eta prozesuak izatea e, partekatuak, eh? Zeren bueno importantea, norbanako bakoitze importantea gea, baina ez gara imprescindibleak izan behar. E, er, Ni usot hori barneratu inbar dugula oso ondo. Orduan hori, sistematizatu eta partekatu prozesuak izatea. Eta lehen komentatu dana hemen, hori horrek suposatzen badu gauza polikiago egitea, Pues venga, ni gusto tegialdeko kulturatik gauza batzuk ikasi behar ditugola, ja ez ora, ez? azkarregi goaz batzutan, eta gero e, e, ondorioa da, ba, motelago goia zela. da, eskerrik asko. Ba, maialen e, beste aldea bat? Ikastetxetan dauden gazterakunde eta mugimenduekin elkarlana egiten alduzu, eh? Bai, e, guk berez e, eskuntza arloan badugu e, eskuntza formaleko taldea eta bertan parte hartzen dute edo gazteak era individual edo norbanako bezala edo e, eragile edo elkarte ezberdinetako kideak direnak era horretara jasotzen dugu pizkat bai unibertsitate mailan eta hurbiltzenari ari gara ere eskuntza e, ba, bueno, lehen e, bigarren ezkuntzara e, ba, horre ere dauden keskak e, kontuan izateko, baina kontuan izan, dugu, izan behar dugu ere kontzeioa dela amasei o, eta mar adintarteko gazte eta beraz ba, bueno, e, eragile eta erantzun ezberdinak kontuan e, izan behar ditugula. Bale, ezkerek asko. Eta nien, e, bultzikotik azkenengo galdera bat, eta hau, irudentzat. E, zu bea planteatu zuen e, jarren aldaketaren arlo horretan hiru e, esparroiekez, ez? Eta badagoela bat gehien kostatzen dana, eta da e, sentimenduena edo barnekotasunaren e, hori e, lantzea. Gu ere, horren arira ere, gu horren e, egin ditugu eta zailtasunak aurkitu ditugu ere. Eh, batetik hori bada tema gitenez gurean eh, tabu dena, oza, ni neuretaz ez dut eh, zezer edo bapes nahi, ez? Eh, ni etorri nahi ze formazioan eta da ba, jakin, eh, ba, guztakit, materiala jasotera, eta formazioa jasotera, baina nire buruari buru, buru zitegitea, ni por el porro. Eta gero bestetik, eh, edo bestelako eh, espazio batzuk bihurtzen dira terapia espazioak nola lan du daiteke e, hau modu eraginkor batean erresistentziak e, ba, e, alde batera utzita, baina e, ez dakit modu, e, gero kauz hauek modu praktiko batean erabiltzeko edo bestelako bizitzako bestelako balia behidak edo laneako beste balia behide batzuk e, e, sorta azteko. Bueno, <coughs> bai, e, ni beto topatu nahi zolako errealitatekin, E, eta bai, egia da. Nik uzot, e, oreka atopatu behar dela, eh? alde batekitik e, terapia guneak ez bihurtzeko, e, olako, zera, o sea, gu apurtu behar dugu hor beste dikotomia bat, alde batetik. E, emozioen, emozioen mundua ematen du espazio pribatuko kontua dala ez? E, eta eta etxekua baldin bada be baina pribatua eta e, irakaskuntza zelan espazio publikoa da bak hain barneratuta daukagun hori kostatzen zaigu e, traba hori e, apurtzea. Orduan claro, traba horiek e, derrigorrez apurtzea ba resistentzia sortu daitezke. Orduan holako formakuntzetan nikosote importantea momentu guztietan e, kontutan izatea zelotura daukan horrek nere nere profesionaltasunarekin. Osea, ez dela moda bat, o gabin, esoterika erdi bihurtu dala, eta ez, ez, ez. E, dutot, barera, Dugu dut, lotu dugu profesionaltasunarekin, e, jakin behar dugu ondo transmititzen, oso lotuta da hola gure ongi izate pertsonalarekin, bai? Eta, eta batez ere, olako saioetan, askatasun osoa parte esartzeko. Esan nahi dut, e, da tresna bat, nik uste dut, ezkeni, ba, ikaslekin egiten dugu mouan, ez? Ba, e, e, nik uste dut, irakasleen funtzioa, izan behar da, ikaslei eskaintzea beraiek bizitzarako, bai akademikoa, pertsonalerako beharko dituzten tresnak, eskaini eta hori bai dala gure erantzunkizuna, eta laguntzen hori erabiltzen. Bai? Baina ezin dugu lepotik heldu eta benga, ez? Orduan, errespeto e, handiakin, giroa izatea askea e, parte hartzeko, edo edo parte hartzeko nahi duzun moduan, porque horbe, implikazio maia izan daiteke oso handiagoa edo txikia, ez? Baina, ez da gait. Eta e, ez galtzea profesionaltasunaren ikuspuntua. Zena zenbatzutan pasatu eta hitz egiten dut pertsonalki gertatu zai dalako, eh? dut, e, batzutan pasaiken gara beste muturrea eta terapia guneak bihurtu daitezke. Inongo konota zeinot txarrik, eh? Terapia ekiko, eh? Baina, bueno, ez dia terapia guneak. Vale? Naiz eta batzuntzako terapeutikoa izan, eh? Hori diferentea da. Baina hor, ezakit erantzun duten, ez darreza Eh? bueno, ba, besterik... Barkatu eh... ega bat. Ezke que olako nolako gaiekin eta amakumen kontukin ere, <laughs> e, behartu, ematen du, e, jo, zerbait voluntarioa dala, eta ordan konbentzituin behar dugula. Ez, ez ni guztot, zaiatuin behar garela ere, defenditzen duguna eta aldarrekatzen duguna, oinarri, ezagutza oinarria daukala. Eh, orduan, eskuntza emozionalerekin be, Ni uste dut, importantea da, izlatzea gure profesional bezala dagokigula horretan trebatzea. Ez, horre... Bueno. E, Guzti izadoz. E, bueno, ja den boraletik, e, justan egu, tardun, e, bueno, ba, besterik ja momentu guzteko bakarri gure eskarrik beronak gurekin izatea ditik. Nik uste esateko nino asko geditu dela eta esan dezakeu dutako bestelako paradak hitz egiteko, orduan gurekin hitzenez nik uste itxordu esango duzuela bestelako momentu aterako, formazioa eta nedena delakoa, ze hemen baditu hildoak tiratzeko eta itxe egiteko eta diskutitzeko, eta, bueno. Baina, eh, momentu ze demori egitu garen ez, hemen otxiko dugu, eskerrik asko, irroi, Txalo bero bat, eta txan da pasat. Maria. <coughs>